aldatu egin zen Maria, gero eta izilagoa zen, bakarrik ikusten zuten, inguruko basoetan paseatzen. Afal orduan ere, ez zuten elkarrekin hitz egiten zenar emasteek. Manuelek orduan erabaki zuen iturria eraikitzea. Iturriark, kuskoekarriko zuen gogora. Ango argia, Mariak eta biek bertan igarotako urte zoriontzuak. Esan eta egin. Miguel Elkoro berez zibarrek egin zuen diseinua, inguru hartako, argin onenak aukeratu zituzten. Kontu handiz aukeratu zituzten harriak. Kontu handiz zizelatu, Kontu handiz jarri bata bestearen gainean. Horixe da kontatzen dena. Niri atze egin zitzaidan iturriaren istoriora. atze egin zitzaidan alde batetik erbestearen kontua. Manuel eta Maria biak alabiak izango ziren erbestean, zeuden tokian zeudela. Biek alabiek izango zuten noizbait sorterira itzultzeko guraria.